Bueno, gu malko taldea gara, oinatik egatoz. Eta 2021 garren urtean hasi ginen joten. Eta ba, rock generua jorraketan du, apur bat, bat danetik dakon disko baten. Nik nire aldetik, behintzat, ba, txikitatik gustau izan zehat musik entzutia, eta ba, azinitzen ba, musikaskolan, solfeo klasikin, eta gau, ba, perkusino zai aukeratu nean, eta ordutik aurrera bat eixa jarraitu dut. Bani hori, aproba berdin, ba, musikaskolan hasi, eta gero ba, rock generoa gero ezta iso gustau, eta ba, gitarria hasi nintzen ikasten, baina gero salto inoen bajura, eta ba, bajuan joten hasi nintzen atzenengo bi urtiak, eta ba, oso gustura. Eta hor jarraitu dut. Irabaztia. Irabaztia. Eixo, ba, muti alba, eta ba, ba, normalian erakusten duna ba, jorraketia edo ba, izatea kontzertu kompletu bat. Eta ba, aldi berian, ba, likta jente gehiagoen ikustia, disfruteitia gure musikiaz eta gure zuzenekoaz. Ba, bigarren kontzertuan, oinatiko osoko jai baten, ba, kontzertua jo gehen eta ba, bertsinoa gehitzen joten, eta ni dana muten, eta kantu danean etxaten entzun zen okan afina horia zapalduta, eta tekniko guen Imanol astu dio, eta mikroti bazila binaztan, zanaz afina horia zapalduta neukala, eta nik aziron enotzen ulertu, eta gerea konturatu nintzen, eta ja hortik aurrea arrulau, apurra nervioso, ea arrulau. Ba, habitualik, ez baina, edo zer gauza. Osa, disko aurkezpeneko kontzertuan nire ez fanitzen, oinatiko gaztelekoan joden, eta hor backstage molkoa dago, eta topa unien hau paeti hostikatu joten. beste egun baten faren za, eta topa egin dozu bat lurre eskinean jasarritan nervioso este izatik, aspertuta duelako, eta ez dago ritualik, baina edo zer gauza pasebleko hor. Gu katarsiaga, bergaratik gatoz, exactamente bolutik, eta 2020ko abenduan sortu ginen. Formatu akustiko baten, baina orain poliki-poliki beste gauza batzuk sartzen gabiz. Kide berrixa sartu dira taldean be bai, eta hor da, bueno, alene ginean ahotzak, gitarrak, flauta trabesera batzutan eta kajoia, eta baina danbakarako espresuki emango dugu aldaketa baterixara, orduan pixkat ba, akustikotik urruntzen da pixka gehiago. Musikia gure bizitzetan egon da betidanik, nik uste dut iratitan ere kasuan mintzat bai, eta ba, formatu baten edo bestian, ez? Ba, musika eskolatik hasitza, koruan, gero ja seginen ja bai gu gehiago okeratzen guk ze musika moten nahi dugu nien, ez? Ba, pues, ba, adinean aurrera joan nala, ba, niri gitarria gustatzegat, niri bestia gustatzegat, eta poliki-poliki ba, guk negin joan musika hori sorten. Ta, bueno, beti danika baitxa lagunak beti egonga albuan, eta horrek behar egiten dago ba, musika hitzeko zure albuan darenekin kontatzia. Hortan, pues, horrek haitxik, ez? Eta, zimaz, ba, gure bizitan parte izan dalako beti, eta izaten jarraitzen dagoelako, gai izan entzule bezala edo sortzaile bezala. Bueno, nik nire partetik esango behintzat, nik neotena da ba, esan duten eraldaketa hori emon eta behintzat gustora geratzea indako lan prozesua honek ba, behintzat erantzun bat, erantzun hon badaukala gure partetik behintzat. Eta ondo pasatzea, nik uste ez dugula gehiago espero, ez gehiago bai, hori da gure, hori da. Bai, eta gainera gure herrian izan da, bergaran bai. Izan da, ba, ba, gertukueko bai ukitzea espazio bat gu ikusteko, eta gu modu edo forma berri honetan ikusteko orduan. Kaino bat. Hori, kaino bat. Kaino bat eratia. Askoz gehiago ez baino bat. E, 2019 izan hasi ginen entzaietan nola ba, ondo pasetako asmuaz, ez talde bat sortzeko asmuakin, eta joten dugu roka, estilo diferentetako roka ikutzen dugu, baina, bueno, katalogoak barik bez rock mota bat berezikio espezifikoki. Ni azkenean aztian zier ensaiora fatia eta kontzertu baten gero jotia, ez dakit, eta tarte jatzun dana, o, ez dakit ondo pasetako, ba, jentiak horrik eitzan fatena moduen, ba, Deskonektatzeko eta munduko egunerokotasuneko estresetik ba, urtetzeko, gure bolara oiu batzuk itxeko, ostixa batzuk baterixa eta gudan emungo baina gero ba, urtetan den urteketeko.
Goia dan bakan egotiak egin japozik, hasi que. Hori da. Lehenik eta behin, bueno, esperientzia polits bat bizitzia, recuerdo bat holan bizi guztirako eukitzia, kontzertu bat ondo grabauta, ondo entzunda eta izateko. Eta, bueno, hortik aurrera, ba, datorren dana, ongi etorrixa izango da, vamos. Ah, elgetan jo ginula holako karpatxo baten, kriston zaparradiakin, eta hori, gero dena pedal dana jo diruta, arrozetan sartu ginen, eta bueno, pedala bizirigaz. Baina, niko nahi kainia sartzen dut eta apur bat hor, basurrian apur bat egin, agar motiuetan dien. Bai, ni bat ez begotena nahiko urduri, nahiko nervioso jartzenaz, eta deskonektatzeko hori, venga, venga, kainia, no se que, no se cual. Da, nahi hartu hor, rugbiko. Apur bat espabietako, ez urte deko lokartuta eta... Totalde sortu izan batez be aurreko urtean, honin bio urte bat, linzok ateratzea nahi zeban abesti bat, eta komenta oso estan eri ideia, abesti xa ateratzea nahi zebala, eta nik baitxa beti musikakin lotuta egon naiz, eta komenta oso ideia besti hoia nahi, iki eta gomai. Eta itzen dugun estilua da, pixka, ba, gaur egungo estiluai, bueno, estiluan adaptatzen gare pixkat urbanua, ba, ez da gira, trap, pixkat, reggaetoia baitxa badago, baina ondiokan ez dugu sortu estilo konkretua, gare baitxa gu gure estilo propioa sortzen. Beti guk egula konexio espezial hori musikeakin, ez? Ba, entzuten edo kontzertutara juten eta behin ba, ikustu duzu bat ematoltzen eta inbidixe sartu jatzu, gartzu jatzu hor, tripa mugitzen pixkat, ez? Eta gero, ba hori ne, ginoan probau, haber, semuz moldatzen ginen gu bai musika horretan, eta nik uste bat ez behar gaitxik. Guretza da, ba, kriston aukera ez bakarrik bizibilidadia emateko, guretza da proiektu oso hon bat, ba, bat ez be hemengo taldiei bizibilidade emateko gaitxa, ez guri bakarrik. Eta ba, aukera hona da gure musika eta oinarte egin dugun musika aurkezteko, Bergaran da, gu Bergarakoaga, eta nahi dut pixkat hori, ba, gure proiektua aurkezten eta ba, aurkezten jute eta bizibilidadia ematia, ez? Gero bai dala pixkat estruktura ezberdina, ez? Ba, zu igual zuaz kontzertu batera eta kontzertu ematen duzu, eta jaztu, igual, danbak handa bai, ba, audiovisual aldetik kontzertua grabatzen dutzu, ez? Gero, ba, ikasteko ze hobetu, zetan indartu edo, ba, urreta bai oso aukera hona da. Beri gustatzen jate, eh? Berai gustatzen jako, besti hoi... Speech bat ematia... Besti hoi igual pixkat urduri jartzen duzku, bai, ba, berak bai daukar ritual bat, ez? Beri gustatzen jat, futbol talde moduan, pina bat itxia, venga, zue, ba. Bai. Eta hori, baina pixkat motibatzeko, ze poliki-poliki konfiantza goia sartzen, ja ez ga hasieran bezala urduri jartzen, eta nik uste dut olako espitzak edo pixkat pina horrek hasierako holtzareko baino lehen ondo datoztela. Urduritasuna beti goten da, eta... Baina ona, ez? Uste dut beti gongo dala, baina hori. Hori. Zaten da lehenengo momentuko urduritasun hori, gero ja igotzen gazen ean ondo juten da dana. Ikande! Non se da, eskala txata da?